Kaixo artistak, ze moduz. Beno, gaur gauza bat kontatu nahi dizuet, gauzatxo bat. Nik batzutan, nire aisialdian, astronomiari ere ekiten diot. Astronomia pilo bat gustatzen zait. Badakizue zer den astronomia, ezta? Espazioa, unibertsoa, izarrak, planetak, eta hori guzti hori zientziarekin batera aztertzea eta zerura begira ikusten ditugun elementu interesgarriak aztertzea. Eta horretarako elkarte batekin parte hartzen dut, La Otra Mitad deitzen dena, eta gomendatzen dizuet pixka bat ikustea, nortzuk diren, zer egiten duten, bai? Hementxe dago beraien web orria, begiratu zelako argazkiak, eta horrekin batera, behatoki bat daukagu izarrak ikusteko. Vitoria-Gasteiztik nahiko hurbil 20 minututan, Korre zerritxoan, bai, Izkin. Eta behatoki Izki deitzen da. Bai, hortxe bi teleskopio daude, eta izarrak aztertzeko. Bi web horri hauek erakutsiko dizkizuet, bai, hortxe bideoaren deskribapenean jarriko ditut. Baina gaur batez ere komentatu nahi nizuen, astronomia gustuko baduzu edo astronomiarekin jarraitu nahi baduzue, NASAk, Estatu Batuetako astronomia elkarteak, web horri ikaragarri interesgarria daukana. APOD deitzen dena, Astronomy Picture of the Day. Eguneko astronomia argazkia. Orduan zuek APOD idazten baduzue, lehenengo horria izango da, eta egunero argazki baten bat agertuko da. Adibidez, gaurko argazkia, otsailaren 20koa da, sumendi baten inguruan, nola sumenditik lurrin edo kea ateratzen den, eta gero aurora boreala ere ikusten da. Eta argazki gehiago ikusteko, non klikatu behar duzue gero? Hementxe, Discover the Cosmos. Eta aurreko egunetako argazki gehiago agertuko dira. Adibidez, otsailaren 12an, Aurora by Moonlight, ilargi osoa zegoen agian, eta horrekin batera Aurora nahaztuta dago. Edo beste baten bat, Orion konstelazioko edo Orion nebulosako hegoaldea. Baina, nik nire gustukoena erakutsiko dizuet, begiratu. Andromeda beste galaxia. Orduan, hor agertzen da, eta baten bat, adibidez, hauze. Begiratu zein polita den Andromeda. Hau da, hurbiletik daukagun galaxia. Hala ere, bideo hau aurkezpen bat baino ez da, eta poliki-poliki erreprodukzio zerrendan, astronomia erreprodukzio zerrendan, gauza batzuk azalduz, joango naiz. Beste bat arte eta erabilgarria izango zaizuelakoan nago